Egingo dugu 2017 urteko selektibitateko ariketa bat. Eta begira, egingo dugun izango da irakurriko dugu eta irakurtzen dugun bitartean joango gara zuhaitz diagrama hau jarraitzen eta osatzen probabilitateekin. Venga, ikasturtea bukatu aurretik irakasleak ikasleen oporrei buruzko inkesta bat egin du. Ikasleen 30%ek bere autonomia erkidegoan bertan bidaiatuko du. Orduan, autonomia erkidegoan geratzen da 30%, beraz, jarriko dugu hemen 0,30. Gero esaten du. Eta bidaia automobilez 170 edo trenez 130 egingo dute. Orduan, kontua da, autonomia erkidegoan geratzen direnen artean, kotxez bidaiatuko dabe 170 eta trenez bidaiatuko dabe 130. Orduan, jarriko dugu hemen 0,30 eta hemen 0,30. Venga. Ikasleen 45% estatuko beste autonomia erkidego batzuetara irtengo da. Orduan, estatuan 0,45 jarriko dugu. Eta esaten du, eta bidaia automobilez 160, trenez 130 edo hegazkinez 110 egingo dute. Orduan, estatuan geratzen direnen artean, kotxez bidaiatuko du 160, beraz 0,60, trenez 130 eta hegazkinez 110, beraz 0,10. Eta azkenik esaten du, gainerakoak atzerrira joango dira. Gainerakoak zeintzuk dira? 125. Eta zelan dakit hori? Begira, autonomian geratzen dira 130, estatuan 145. Hau da, 30 gehi 45, 75. Orduan, atzerrira zeintzuk dira gainerakoak, zeintzuk dira 125, 0,25. Eta esaten du, atzerrira doazenen artean, hegazkinez bidaiatzen dabe 160 eta automobilez edo kotxez 130 eta trenez 110. Orduan, kotxean jarriko dugu 0,30, trenean 0,10 eta hegazkinean 0,60. Eta orduan esaten du, zoriz ikasle bat aukeratzen badugu, zein da ikasle hori automobilez edo hegazkinez bidaiatzeko probabilitatea. Badakizue edo agertzen dan bakoitzean, hemen jarri behar dugula bildura, erabili behar dugu bildura. Orduan, lehenengo galderan kalkulatu behar dugun probabilitatea da kotxez edo hegazkinez bidaiatzeko probabilitatea. Bilduraren probabilitatearen formula ezagutzen dugu danok, izango litzateke kotxez bidaiatzearen probabilitatea gehi hegazkinez bidaiatzearen probabilitatea ken kotxez eta hegazkinez bidaiatzearen probabilitatea. Kontua da, ebaketa hau ez dela existitzen, ezta? Hau da, zuhaitz diagrama honetan ikusten dugun bezala, bidaiariek hartzen dabe garraio bide bat edo bestea, baina ez dabez bi garraio bide aldi berean hartzen. Orduan, probabilitate hau izango litzateken ez 0, desagertzen da gure formulatik. Orduan, geratzen zaigu, bilduraren probabilitatea izango dela kotxez joatearen probabilitatea gehi hegazkinez joateko probabilitatea. Orduan, kalkulatuko ditugu honek biak eta gero gehitu egingo ditugu. Orduan, begira, kotxez bidaiatzearen probabilitatea izango litzateke. Begira, kotxea daukagu hemen, hau da, bidea hau daukagu, hau ere bai eta hau ere bai. Orduan, egin behar duguna da, 0,30 bider 0,60 gehi 0,45 bider 0,60 gehi 0,25 bider 0,30. Eta honek ematen du 0,5. Orain kalkulatuko dugu hegazkinez bidaiatzearen probabilitatea. Eta hegazkina daukagu hemen, hau da, estatuan geratu eta hegazkinez bidaiatu, edo atzerrira joan eta hegazkinez bidaiatu. Horrek dira kontuan izan behar ditugun bi aukerak. Eta orduan izango litzateke 0,45 bider 0,10 gehi 0,25 bider 0,60. Honek ematen du 0,195. Orduan orain, kalkulatzen ari garen probabilitatea dela kotxez edo automobilez bidaiatzea edo hegazkinez bidaiatzearen probabilitatea izango da 0,5 gehi 0,195. Eta honek ematen du 0,75.
Bale, bagoaz urrengo galderarekin. Baldin ikaslea hegazkinez joatekoa bada, zein da atzerrira ez joateko probabilitatea? Bueno, begira, hemen eskatzen diguten probabilitatea da atzerrira ez joateko probabilitatea. Orduan jarriko dugu, kalkulatu behar dugun probabilitatea, atzerrira ez joateko probabilitatea. Kontua da, baldintza bat daukagula, bale, esaten du hemen, baldin ikaslea hegazkinez joatekoa bada. Hemen dago baldintza. Hau da, badakigu ikaslea hegazkinez joan dala, eta orduan hegazkinez joan dala jakinik zein izango litzateke atzerrira ez joateko probabilitatea. Bueno, baldintzapeko probabilitate bat danez, baldintzapeko probabilitatearen formula sartuko dugu. Hori da, zatiketa bat, zatiketaren zenbakitzailean izango dugu bi elementuen arteko ebaketa, orduan izango da atzerrira ez joan eta hegazkinez bidaiatu, zati, orain bean izendatzailean jarri behar dugu baldintzaren probabilitatea. Baldintza hau da, beraz, bean jarriko dugu hegazkinez joatearen probabilitatea. Bueno, hegazkinez joatearen probabilitatea kalkulatuta geneukan hemen aurreko atalean, ematen du 0,195 eta atzerrira ez joan eta hegazkinez bidaiatu izango litzateke bide hau, aukera hau, estatuan geratu eta hegazkinez bidaiatu. Hau da, hegazkinez bidaiatzeko bi aukera besterik ez daude. Edo atzerrira joan, edo estatuan geratu. Eta orduan, hemen eskatzen digutena danez atzerrira ez joatea, ulertzen dugu izan behar dela estatuan geratzea. Orduan, probabilitatea hau zer izango litzateke, 0,45 bider 0,10. Jarriko dugu hemen, 0,45 bider 0,10, eta honek ematen du 0,2307. Eta listo.